Aimar Fernandez Gorostiza, Euskadiko Fundazioaren txirrindularia gaur, bigarrena esprintean Lizarran zorionak. Lasterketa hasieran pixka bat luzatu inda, zeren eskapada bat eginda, eta badirudi atzean kontratu duzu ondo moldatzeko finalean, baina kontigu zuen nola ikusi duzu lasterketa? Hasieran korteak eta iztere ondo eta baien da eskapada aldau korreorekoa justo guez ginean, eta berreixio kilometroak jundiela jarri dira finisher eta eulentiraka, eta karrera hurbildute eskapara, azkenean bukaeran azken aurreneko portuan estutu dugu, harrapatu dugu fuga eta azkenean esprinta iritsi gara eta bigarren itea lortu dut. Ez ziren eguna sprint egiteko, baina azkenan sprint sorta bat sortu zarete. Kontigu zuen nola izan da azken kilometroak da? Azken bi portutan horra ondila egon da. Saiatu gara karrera usten, jende asko saiatua, india grupo txikiak, baina pelotoiak azkenean janiten zigun, eta pelotoi handi bat iritsi da, aurrean sartu ganez, bigarren itea lortu dugu. Zorionak emaitzagatik, Aimar. Eskerrik asko.